Txatxilipurdi eginda, alaxe nahi dugu gure ingurua, gure mundua aldatu. Eta horretan gabiltza azken 30 urte hauetan. Askotan egin dugu igeri isokinen antzera, korrontaren aurka bidea irekiz. Eta aurretan erabeekin batera, mundua ulertzeko moduak asmatuz. Gure buruak ere berrasmatuz. 30. urte honetan baina, beste txatxilipurdi mota batean jarri nahi izan dugu harreta. Elkartea osatu dugun pertsonen barruan sortu diren iraultza txiki horietan. Txatxilipurdi txiki horietan. Bizitako momentu goxo eta gogorretan. Urte horren honek aitzakia izan nahi du. Txatxilitarron barruan piztutakoak gogoratzeko. Ikasitakoak eta desikasitakoak ere aldarrikatzeko. Baharrez lehertu ginen eta negarrak itota isildu ginen momentuak ere ospatzeko. Langile, zuzendaritzako kide, guraso, bazkide, bolondrez, bidelagun, haur, nerabe, familia eta txatxilitar guztioi, eskerrik asko. Jarrai dezala txatxilipurdiak. Ez naizela ispiluak egiten Txatxilin bizitzako momentu on potente goxuak, toki espezialetan, Gurixako tokizetan eta holako tokizetan sortzen ziren gaba ederrak. Bakarra aukeratzia saia itxejat. Baina gisa etortzen jatela burura oindala 2 urteko eguzkilaru eguna. Lanetik haratago eukitzen ditugun momentu on eta divertiruteko momentu horrek. Pertsonak netako horrekin eukin ditun bizipenak dire netako hor barruen erute ditutenak, ez? Ezitzailekin egiten ditugun, baskari, afari eta holakotan kalean jolastia eurekin eta netako da holan bizipoza moduan, bai. Egindako amizadiekin eta etorten jatazko udalekoa burura, udalekoetan botatako barredanak eta mintegiak bai. Izan oso polita ikustian erabiak zelan defendatzen zabin espazio hori eta beraien bezgune bat zala, ezta? Eta oso garrantzitsua zela beraientzako. Aipatuko Tarrasatek ezi loratu zen momentua. Furgoneta gorrian, Ford Transit aretan eta peajian geratu eta ezin bertako gau pasaz, gau pasaz, ez, lanera, ezin da izan, lanera, hola, hain pozik, eta zago, bai, iniban barre. Aurren erabe eta familixekin, batez ben erabiekin, nik eukin hauen esperientzian eukitxako hartu emunak, ez, lehenengo filako zuzeneko ekintza hori. Oso sorteko sentitzen naiz, txatxilin dauzkaten eta euki dituten lankidiengatik. Gozuek, kiloka. Ama bezala usaetxeko ludotekako atzalde horiek, seme-alabekin, auzokuekin, hezitzaileekin, beste aur eta gaztiekin. Egingo zen taldie zelako grina hauken, txatxilipurdik hauken helburua aurrera eramateko eta lortzeko, ez? Belaunaldi ezberdinak, eta ikastetxe ezberdinetako ikasle zein irakasleak batzalde hori elkarrekin ematen ikustia. Txatxilipurdiko umetako udalekuena. Niretzat izan hori jai bat. Gaur egun nire izateko modu horretan nik uste Txatxilipurdik zerikusi handia aurki izan dauela. Hasierako sorreran egotie, Zeberoko ludoteka zabaldu alizatie, proiektu pilo bat jarri ditun martan, bilinboloka, Garaioneko udaleko lehengoko udaleko itxiak. Hor baten bezarkada estu bat. Dudabarik begirale izan ditzen azkenen udalekoak. Petuek heldu ziren egune, petola lan jale lehengoko aldiz, zela gana jantzian kalien, ergazki pilo bat eta aragitxuen ez dakiz gara, zolako momentu, baina esango ez da bat, zolako ekukitzen gitxuen aztien bi. Ludotekako berramesten prozesu hori dana aukeratuko nauke. Sentirutie ginela kapaz sortzeko espazio seguruak euskararentzat. Lehenengo aldiz fangitzen nien Arrosara, EHS-etara, izen pasada bat. Ikustea, aisialdia euskeraz, aukera umentzako, aurrentzako, gaztaintzako jartzea. Eta hori demostratzea alegie posible dela. Niko etxar
gurekin Siberuan Montorin gingo zen etxiera etorri zenian afaltzera. Berramesten egitasmoa ludoteketan martxan jarri gauenekoa. Usaitxeko ludotekan hasi ginen, eta bertan oso harreman berezi xain gauen, bai umiekin, baita bertako familixekin eta auzokide batzuekin. Hezitzaile eta erabiltzaile danok pertsona pila bat elkarrekin dantzan jartia. Aspaldien dela urte pila bat, jostailu erakusketakin joan ginenean Atailu eta Arribera. Furgonetako momentua gogoratzen ditut oso ondo, zenbat jende mai txiki baten bueltan, jiji, jaja. San Inventario eta Siempre 26eko uniak. Niretako bereziki, gordeten duten akordu bat da, San Fermin txiki. Gogorrape azkenien egote ziren. Etorri zen kirol talde entzutetzu bat eta inguzkun eskaintza bat, baina baldintza zen izen bezala euskeraz eta gazteleraz. Eta erabaki behar izan ginen ez onartzea. Oso denbora tarte laburrean eta arrazoi desberdinengatik bi lehiaketa publiko galtzeko zorixan egon ginen. Lankide askokin egin dut urte asko, eta hauek esaten dutenean badiezela oso horra egiteak. Bai. Koordinazio orokorrean egonda, batzutan nahi eta ezina. Bagian ikustea, erabiltzaileak gutxitu ingiela. Nik San Andreseko gaztelekuan, gaztetxokuan eitzen eban lan, garai batez, eta momentu batian gazteak oso potentiak ziren. Oso ezberdinengatik erabaki behar izan hauela Txatxiliko bulegoko lana iztia. Eta gero beste momentua da, udaleku itxi batzuetan gazte batekin auki izan ginen gora berak. Etorri ziren ambulantziak, municipalak, berangurasoak eta ertzainkuadria. Izan zen udal gobernuak erabaki zauenen erdiguneko gaztegunia iztia, eta oso gorra izan zen hori. Bai ikusten erabien mina, familien mina, lantaldean mina, elkartean mina, bai. Aitzen 124an, jostailuz bete eta bidezkinan geratu zen kotxien ni patras ni palante. Behin gogoratzen dut intoxikazio etilika bat euki ginuala, Donostiara ambulantzian oriotik eraman zan eskatilatxua. Arakatzen heldunaz pandemiara, igual ez naz oso originala. Covid garai horretan bai, 2020an bueltan. Covid garaia zela etxetik behar ginen lan, zerbitzuak itxi ziren. Esku hartze danak eten egin zilako, zerbitzuak itxi behar izan genitxulako, eta aldi berian, udaletxe batzuetako, zerbitzuei lotutako kontratuak olako inpase gora baten sartu ziren. Euskeriak eta euskal kulturape, guzurre muten dauen arren, erasoa hundixek jasote zituen, ez da? Piskat gestino ereduak eta aldatu ziren udaletxien aldetik eta lehenengoko auditorixi itxietoko jakuno. Igual instituzioekin tirabirak euki izen ditugunak, urtietan. Pasetan gauen frustrazioekin gauza batzu gura ingura eta ezin horrekin, ez? Eguerdi baten, deitxusten begiraliek esaten ume bat galdu euela. Balako baten. Pasau zantaldia, umiek amaman portale zautu eta igozan amamai timbri jotera. Zaila gogorra nietako pertsonalki itxi nagoenien. Lehiaketako momentuak ziren, proiektuak sortu eta eraiki, egin beharrekoak. Akats tonto batengatik gizarte segurantzak 16.000 euroko isuna jarri zuzkunean. Hainbat kasu aurren babesgabetasun egoerak bizi izan ditugunak. Espazioak lortzea, espazioak kudeatzen zituenari, udalari, por ejemplo, demostratzea, interesatu zedin alegie espazioa jartzeko. Berramesteneko proiektutik alde neuenekue. Berguñako gaztetxokuen egon zan garai bat olan erabiltzaile oso gutxi eusenak. Esku hartzen ez jakitia, ero beldurra sentitzia, ero blokeatzia. Akordetanaz, orduko garai hartan B eredua existitzen zen. Pertsonen arteko talkek neuri bintzet eragin sustielako, ez? Niretako Txatxili izan da leku lantoki elkarte oso berezi bat nire bizitzan. Txatxiliri zorjat gaur daukaten nire lagun arte oso garrantzitsu bat, zora hartzea. Asko maite duen elkarte bat, oso ondo pasatzen dutena, gustora etortzen izena lanera. Oso zaintzailea, famili giroan sentitzen naizena, gazte sentia alazin nagoen orain arte bai. Sorokerixa guapo mordo bat itxeko toki bat, gaztiei eskaintzeko eta gero gaztien gandi bai sortako. Unibertsitatea baino, ez dakitzen bat aldiz,
gehiago ikesteko espazio bat. Nire bizitzako garai importantiena. Beharrezkoa, euskaltzalia, asko maitxe dutena. Garapen pertsonalien asko lagundu ninduena, familia goxo bat, peto naranjak, motxilak eta zurgorri momentu goxuak dauket buruen. Gozamena. Esango nuke niri pertsona bezala hasten lagundu doztala. Eskola bat, eta nire bizitzako lehenengo aldi askon lekuko. Euskararen transmisioa. Gizartea aldatzeko tresna bat. Hezkuntza ez formalan kontzientzia hartzeko esparru eta lanleku oso baliogarri izan da niretako. Herrian daukagun eragile referente bat dala, herrian egon bidan elkarte bat dala. Existiruko ez balitz asmatu bieko geuken zehose. Niretako Txatxilipurdi bizitzako parte bada. Lagun arte bat, bizitzeko alternatiba bat, arrasaten dako ondare oso garrantzitsu bat. Aisialdian referente bat dala esango nuke. Niretako eta uste dut arrasateko jente gehixenan dako haurtzarotan erabezaruai bizitza hundixe mundotzan elkartia izen da. Niretako oso lan politxe izan da, esango nuen politxena. Bizikidetza da niretako Txatxilipurdi. Niretako Txatxilipurdi elkartia gauza asko izen die, egisa da bai pertsonalki zein profesionalki garatzeko aukera munduztela, metodologia berriak ezagutzeko, hezkuntzaz formalan garrantzia jabetzeko. Umiek eta jolasteko biltzen dagoen goma horreitako bat, ez? Eta batzutan hurbiltzen diro eta gero beste batzutan aldenduta. Haur eta gaztiendako bizitzeko modu alternatibo bat. Pertsonalki aste lagundu zuztien urtiak, lankideak, familiak, oso berezixak izaten jarraitzen dago bertako asko aportau duzten gauzak izen die Txatxilik. Pertsona eta ezitzaile moduan, azteko sekulako aukera. Demostratzea jendeari aisialdian aukera ikez palima dago euskara zaiteko, ez da posible. Normanako nesko ez dago. Laserrakin asko lotuteko gauza bat, privilegio bat, herriko olako proiektu batekin, proiektu baten parte izatie, eta gero ikasteko leku oso importante bat, ezta? Begirada aldaketa bat suposatu izen duzten gune bat. Hemen ikasi nuen, eguneroko egiten nuen lan horrek, ze eragin euki alzeban, Euskararen biziberritze prozesuan, edo nola eragin alzan aizialditik euskalgintzan. Nik uste dut gaur egun gainera, igual lehen baino gehiago behar dela, aizialdiko ondo pasatzea, oxigenatzea, umeentzat izango da, behar-beharrezkoa eta ona. Jolasa baino gehiago. Jolasa baino gehiago esaten dugun horretan, niretako lana baino gehiago, ez? Jolasa baino gehiago. Dudabarik, herri ondarea da Txatxilipurdi, bai. Txatxilipurdi bat egiteak mundua beste modu batera gozatzeko eta ikusteko aukera eskaintzen du. Iraultzea ere bada beste modu bat iraultza egiteko. Gozamena eta konpromisoa astintzen ditugu gure gorputz eta buruekin. Eta ondoren noski, hankak lurrean jarri eta zutitu egiten gara. Guk sentitu eta bizi izandakoarekin inguruan eragin eta aurrera egiteko. Naizela ispiuak egiten didan isla Sanzidatein menola nola beraz naizela Ispiuko bestniak zuzen begiratzen esango nukenik bera baino, hobezagut